Lekeioko Joseba Txakartegi eta Josu Berauzte. Gaur gure artean, falta zaigun txapeldun handi bat, Felix Ura. Euskal Herri osoko muslaria biztea, ideia eta asmo izatetik, ohitura bihurtu dugu. 7 herrialdetako muslariak herri gisa aritzeko eta lotzeko helburuarekin antolatu dugu Euskal Herriko txapelketa 11. Euskal Herria 7 herrialdez osaturiko nazioa da. Nortasun eta nazio identitate propioa duena eta bere buruaren jabe izan behar duena. Gaur-gaurkoz, egitasmo honekin egungo administrazio jarririko mugak gainditu eta Euskal Herritar gisa bateginik aritzeko aukera ematen digu Euskal Herriko txapelketak. Bide horretan, Euskaldun batzen gaituenari heldu eta indarra biltzeko garaia da. Oso garrantzitsua da gaurko eguna, hemen urte luzez egon dira gobernatzen indarrek eta beti alboratuta izan da Euskal Herriarekiko kutsua zuen edo zer gauza, ez? Eta gaur hemen Euskal Herriko txapelketaren finalak ospatzea garrantzitsua da batez ere hori ikusarazteko jendeari Euskal Herrian bizi garela, Euskal Herrian gaudela. Ez dut parte hartu gaizki geratuko litzatekelako Lizarrako alkateak irabaztea Lizarran, orduan pentsatu nuen hobezela ez parte hartzea. Guretzako ere bat da, hemen horrelako jai bat egitea, Euskal Herriko herrialdeetako lagun guztiak hemen elkartzea, eta oso pozik. Zen jendea Euskaraz itzuten baldin badu kalean eta ez dakit ezberdina da, ez? Euskara bultzatzen dugu, gure arteko harremanak, eta hemendik ateratzen dugun etekina, erabiliko dugu pixka bat gure herrigintza sustatzeko, kultur proiektuak, eta Lizarran dauden proiektutxoak eta laguntzeko. Lana daukagu, baina aurrera primeran, motivazioarekin eta gogoz. Nondik etortzen zen? Gu bankatik, egun polita, bai? Lehen aldia, unater etortzen girela eta kontent. Bazen Nafarroko txapeldunak? Txapeldunak, baina goikoan etxea joain gira utzik. Nik edenu zautzen, baina biziki herri polita txipetzen dugu eta gustatzen gira, Biziki konten gira, biziki konten, irazik. Eta gero eta emakume gehiago animatzen? Bai, gero eta emakume gehiago eskerrak. Ze gaur egungo gizartean ustez emakumeak bai animatu harrien, nahiz eta guk aurrak euki eta batxugu aurra, baina tarti txiki bat hartzen dugun. Arabako txapeldunak zer egin duzue lehenengo txandan? Hemos ganado las 2 partidas, peleadas, pero bueno, ahí seguimos. De Irurzun, pero estamos jugando de parte de Areso. Aquí ha habido un poco de trampa, entonces? No. Musean zer da, suerte edo jakitea? Suerte eta gezurre botatzea jakitea, hori da. Nondik etorri zara? Ni Amezketatik, Gipuzkoatik. Bai. Zailkatu zara edo? Ez, etxerako salkatu naiz, ez galdu egin dugu. Bermuta edo galdu guztiek edo, ez dakinik. Eta garrantzitsuena da txapela. Txapela. Azkar azkarren, esan amabietan nahi gabe, gure zaitako